Iruñan gaur Sanferminetako eskaleratxo tradizionalaren azken koska ospatuko da. Sanferminak asteko hilabete falta denean, Iruñako udalak hiriko aldezarreko kaleak alaitasunez beteko dituen adin guzietako herritarrendako musika programa prestatu du. La Pamplonesaren, San Saturninoko kofradiaren, Broken Broad eta Nafarroko Swing elkartaren eskutik. Haize musikarekiko zaletasuna dagoeneko Iruñako kultur iruriaterien eta ondare ukiezinaren parte da eta jaien erreferente bihurtu da. Horregatik eskaleretxoaren azken egunerako eta eguraldi ona aurrikusten dela baliatuz, atariko gisa Nafarroko Swing elkartaren emanaldi bat ikusten alko da. Gazteluko plazan arratsaldeko 7:00 aintzinera. Oiei, Broken Bros brand taldea batuko zaie ordu berean udaletxe plazatik abiatuta, ordu eta herriko kale jira bat eginen da. Amaiera gisa, 30 minutu inguruko konzertu emateko Gaztelu plazan. 7:00 ere estafeta kaletik San Saturninoko musika kofradiak 2 orduko kale jira eginen du. Estafeta kalea, Carlos Hirugarrenaren etorbidea Zezen plaza ingurua, Orreaga etorbidea Gazteluko plaza eta San Nikolas kalean barna. Haren pausoen atzetik egunari amaiera emateko, 8:04 La Pamplonesa musika banda irtengo da kale jiran, udaletxe plazatik abiatu eta San Saturnino kalea, kale nagusia, Hilarion Eslaba kaletan barna, San Francisco plazara heldu eta ondoren, San Miguel kalea, San Nikolas, Sarasate pasealekua, Gaztelu plaza, Xavier kalea, Estafeta kalea, Mercaderes kalea eta udaletxe plazan barna jarraitzeko. Banda ibilbideko plazetan gelituko da hainbat abesti interpretatzeko.